Ba, ni Coca-Cola bat hartuko dut. Ba, ni garagardo bat. Bale, hartu. Bai, mesedez. Bai, zer nahi duzu edateko? Coca-Cola eta garagardo bat, mesedez. Horren txekan dut. Eskerrik asko. Osa, oso interesgarria onda. Ba, hemen daukazuen. Eskerrik asko. Kontua, mesedez? Hemen daukazuen. Lehenengo hartzeko, sexy posatu ez? Horrela oso ondo, orain murrutxoa. Horrela oso ondo. Bale, ez dakit, bularrak gora. Bale, ederto. Orain sartu mutila, egin behar duzu zureak emakumeak, ez hori da. Jarri bere inguruan, bata lurrean. Horrela oso ondo oso. Komunera noa, orain nator. Zer zabiltzan nire mobilarekin? Aize, bakarrik ikusten ari nintzen zure konversazioa. Baina zergatik ikusten duzu nire gauza? Hitz egiten ari zara mutil batekin. Eta zer gertatzen da? Ezin duzula. Baina nire gauna da? Ez, bakarrik hitz egin alduzu neskekin. Baina zergatik, baina nire gauna da eta duzu nire mutikoz. Ziste egon parte dutu didaten. Zer da emakume bat? Erratzaren motorra. Eta begira beste hau. Zer egiten ari da emakume bat sukaldetik kanpo. Turismoa. Partekatu, bai, partekatu. Bale, banoa lagunekin buelta mate batera, eta hau egutxiko izuteko. Baina nola zoaz. Buelta mate batera, esan. Baina ze leku. Ba, ez dakigu, baina hemendik hurbil. Ze lagunekin. Zagutzen ditu? Betikoak, bai, ezagutzen Bai, dituzu. baina zeintzuk, Martin, ez dakit ez dut ikusten, ezima hotxarekin, ona hori oso mozegia da. Ja, baina ez duzu ezagutzen zure lagunen intentzioak igual. Bai, ezagutzen ditu, lagunak dira, bai. Gizonak, edaterakoan, beste kausetan Bai, ez dira, lagunak ez dira, ez dut ikusten. Zerako kontrola.